Bigarrengo platera eta bera katalana. Baita ere, postrea. Postre bat. Ze postre katalana? Krema katalana. Krema katalana. Hori da, jakingo estepa. Osagaiak esan dizkizuet. Arrautzak, limoi azala, azukrea, arto irina, kanela txotxa eta esnea. Osagaiak esan ondoren, prest. Lehenengo gauza, esnia irekin ingo dugu, limoia eta kanelakin. Bai. Perfumatuko ditugu, bai kanelaz eta limoia azalaz. Earki ba. Kanela azala. Bai, erditik kanelaki eta barrura. Eta limoia. Limoia azalak. Orduan, honek irekin den bitartian, prestatuko dugu nasketa. Hemen dazkagu azukria. Lehenengo gauza. Bai, badakizu ze pixu daukan. Bai. 125 gramo azukre eta 30 gramo arto irin. Hori da. Naiz eta guk aldamenean jarri, batzutan ezatea ondo da. Bai, komenigarria, ez? Batik batzuk eskatzen dute pasteliko kontuak, jakin ezkero neurriak ondo. Bai, gaina, ez, sukaldaritzan agian beste platetan ez da ingarrantzitsua, baina pastelerian garrantzitsua da, gramajea. Hori. Beraz, hau egiteko. Horaxe, ondo. Eta lehenengo nahastuko dugu azukrea eta arto irina. Hau beti egiten dugu lehenengo hau, gero grumo txikiak eta hola ez egiteko. Lehenengo hau nahastu. Bai. Barillatxo egin. Krema katalana, beti izaten duzu postretan, askotan, bai budina, arroz esnea, mamila, naiz eta aldatzen jun, tarta baridadiak eta horrela, hiru horiek aurrez izan dituten hiru horiek beti izaten dira kartan, ez da? Eta zu krema katalana, sarritan. Bai, krema katalana sarritan eukitzen dugu, baina ez dakagu ere postre fijorik. Fijorikan ez. Flana ere, noiz bainka aldatu egiten dugu, budina ere, beti aldatzen. Bai, aste honetan esate dut, aste honetako zingo ditugu, postre prestatu ditugu. Musa, krema, eta horrela aldatzeko bat, saspertzeko. Ondo da. Beraz, ben, jarriko ditugu, 2 arrautz oso, eta 4 gorringo. Neko zuak. Botako izkizut. Honea berta. Bai. Hori da, oso bat. Hori da. Eta, laugarrena. Zena? Zuringo hauek, guk etxean beste postre bat egiteko erabiltzen ditugu. Zure neska laguna Merixel baita ere sukaldaria da? Ez, bera biologa da. Biologa da, bai. Hendaian lan egiten du. Bator, listo. Irekin du. Bai, kontuz, berri gabe, otxe, garne. Larri, Bai. Bueno. Hau, ondo naztu. Hau, komenigarria da, denbora bat... Irakin eta bestelak igual boste egingo zaigula. Eta esniak gusto ona hartzea kanela eta limoiana. Hori da, orduan zenbaten gara, 10 minutu? Bai, utziko dugu, 10 minutu. 10 minutu, horrexen utzi, zabore hartzen, kanela eta limoi azalai, eta listo. Utzi dugu, 10 minutuak, eta ordu noan, nahasten hasiko gara. Lehenengo, nahastuko dugu esne pixka bat. Honekin, eta honi kanela eta limoia. Atera? Bai. Kanela kontu. Utzako. Litro batekin zenbat, 4 razillo? 4 erdi, 5? Bai, 5 bat razillo. Bai.
Hau, heltze honetan botako. Bai. Listo. Eta gainontzeko esnia ere, nasketa honekin. Hau, oso garrantzitsua da asko ez irekitea. Bestela moztu egin guzti. Bai, bestela arrautza asko daukat, arrautza moztu egiten du. Eta krema gatu behar da, suabe. Orduan horregatik, su oso fuertea, ez oso fuertean, gutxi gara su ertainean, poliki, hau loditu arte, egiten. Eta zuk egiten duzu baitare, makilezko kutsaiekin horrela marra bat ikusteko puntua hartzeko, hainbeste litro egiten dituzu, badakizu. Begirada batekin, iskinetan irekiten hasten denean, ondo naztu eta kanpora. Bai. Ostatuko ditugu, lau kaxolatxoetan. Tipikoa da hemen zerbitzatzea, ez da? Bai, hemen ateratzen da. Momentuan erreta, hor bakagu ere erretzeko paleta. Tradizioa mantentzeko, ez da? Lurrezko ontzilean aurkeztea. Bai. Eta da, postreat jendeai ere asko gustatzen zaila, ez? Bai. Ginen bat azkeneko ez, gainean egiten zaion karameluakin karamelizatzen duen horrek ematen diolako ikutu berezi. Kask, hautsi hori. Hori. Hemeneno guk, natilak egiten ditugunean tartien jartzen da galleta Maria. Bai. Katalanak, azukriarreta. Azukriarreta. Frantsesak ere. Baita ere. Amelie pelikulan ateatzen da, nola uste du. Bai, pelikula polita, Bai. Gorputz hartu du, Honek ja loditu du. Bai, Tekstura polita dauka. Beraz, hemendikan, kaxolatxotan jarriko dugu. Tekstura, Bai. Hori da. Gaine pausuz pausuin, eta ez zaizkigu gelditu ez bolitak, eta, ondo. Suabe, kremoso. Garbi. Bueno, orduan honek orain hoztu behar du. Hoztu behar du. Bai, erre baino lehen, eta postrea jateko, hotza egon behar du. Bale, Juan. Bale. Listo. Eta azukar pixkat, gero? Bai, gainetik erretzeko. Hori da. Ikuste dugu, nola, oztuta, ja krema pixkate kogortuta. Orduan, azukre pixkat bota, eta erretzaileakin. Bakuntu zoberua da, bai. Bai. Hori da, gainetik. Hotza dagoela, horrela gainean, geruza bat. Bai, hola gehatzen da, eta ez da urtutzen ere, zenberoa egongo balitz, azukria. Ez, askotan gertatzen da igual. Aixia egiten hasi? Zondo. Tramanko laure eukin, behar, txin. Bai. Baina askotan, osten utzi, eta ego azukrekin hor da trukua gero nola egiten da ondo. Bai, hotza egon behar du. Bai, jateko ere postrea hotza egon behar du. Hori da, beste ere bilakin goitugu. Bilakin goitugu? Bai. Behin hau beru eukizko eta hori da. Hau jatetxian jartzen degunean bat abestian atzetik imaginatu ze nolako kia sortzen da, ez?
Bueno, Hori da. Krema katalana. krema katalana. Hori da. Ondoina, momentuan, azukrea hor gogorra. Metxe jarriko dugu. Zanek ez da gainungo Ez, hau nintxe. hobekuntza gehiago. Hori da. Zeitxura ona. Azken ukituak ezan, eta berehala gastatuko dut. Esnea irakin, kanela, txotxa eta limoi azalez perfumatuta. Azukrea eta harto irina nahaztu. Arrautza osoak eta gorringoak gehitu. Esne epela bota eta ondo nahasi. Azken irakina eman, lurrez kontzitara pasa eta osten utzi. Azukrea gainen ipini eta karamelizatu. Listo, bitz. Venga, sartu koilara, hautsi. Utzi. Kurjinte, Barroa. Ni entzuten dut behintzat, nola usten den. Hori da, bai. Maten kristala dela, ez da? Bai. Oso goxua. Bai, ez da. Nik oso zalia nahi, baina gero kurjinte honekin horrela, animatu egiten, ez egite txien olengo zuen. Pixkat erretzeko igual zaila, Hori da. soplete batekin, hori. Ez da, nola inberdu zuen, o bestela bakizu, berta junda, janda, listo. Bersillo bat da karamelo likidoa bota, baina noski ez da berdina. Ez berta juntza itezte. Horeretan, badakizu Andramari kalian, ostatu gaztelu jatetxe. Aizu, listo, esplikazio. Hemen badaukagu esplikatzeko, bai. Bai, hementxe jarriko nahi? Hola, Vale. Bueno, gauzat, Kataluniakin zerikusi handia dakana eta guk etxean egiten duguna eta jendea asko gustatzen zaiona da kalsutara. Kalsuta zer da, bai, da kalsotzak jateko festa bat, ez? Hor Katalunian asko izaten da, garaikua da, urtarrila eta apirila bitartian da. Eta orduan berez kalsota da tipula bat. Landatzen den tipula bat, eta gero azten doan enean lurra gainetikan jartzen zaio, beraz luxezka azten da. Kalsotak ez daudenek, gaur porru batzuk ekarri ditut, pixkat jendia erakusteko nola den, zer egiten den, eta hori dena. Eta argazkia? Eta argazkia, gu Gaztelun urtean 2 kalsuta antolatzen ditugu, izaten dira normalian otsaila eta martxua bitartean, eta argazki honetan ikusten da, nehen eska, eta lagun batzuk etorri zian kalsuta jatea, eta gainea mozorrotu zian kalsotez, ez? Sorpresa izan zen, eta egun horretan, kriston giroa eman zioten. Eta zuen zaude, eta zuri ere eman zuten baitare txapela, hemen ikusten da txapela, eta gero hemen, bai, sustraiak bezala, ez? Ze originala, Oso originala, bai. Egia esan oso egun politia izaten da, zen kalsotak zutik jaten dira, eta orduan jendia badago, beste, da, hola, pixkat, konparatuko bagenu hemengo gauza batekin, izango zen sagardotegien antzekoa, ez? Esan jendia kalsutak egiten ditu familiakin, lagunekin, 8. EGB-ko jendiakin. Temporada denean, jendia baitu, 3 edo 4 kalsuta da jende ezberdinekin. Hori. Eta itxure ingaldeu nola jaten da? Bueno, jantziko, gure pixka bat, ez? Hori da. Hau da... Hau da, babero bat, ez ikintzeko. Ez ikintzeko. Dotoria, Bai, ez da? Eta hau jartzen da bakoitzentzako bana. Bakoitzentzako bana. Hori da. Orduan kalsotantzat prestatzen da salsa de kalsotz. Da tomate herriakin, da romesku antzeko saltsa bat. Eta orduan, hartzen dira kalsotak, eta gu jatetxean, ikatz brasan egiten ditugu egosi. Erre. Kanpotikan erre, beltz-beltzak egatzen dira. Beltz-beltzak. Itxura nahiko txarra izaten dut. Hori da. Baina geho, egiten dena da, ja beltza dagoenean, imaginatu behar da, hau beltz-beltza dela, alde batetik hartu, beste eskuakin sustraietik, eta horrela tiraka egiten zaio erreta dagoen azala kendu. Eta txuriakin gelditzen gara. Eta txuriakin. Eta gero txurioi sartzen da saltsa hortan. Saltzan honera sartu. Eta hola da. Eta honela hin. Janda. Eta gero bitartean honera koipia. Eta horregatik da, beroa, alkandoa, kamiseta, blusak, ez ikintzeko. Hori da. Eta hau izaten dugu Gaztelun, urtean bitan. Eta izaten da egun bat, kriston, festa izaten da. Hori da, esplikazio guztia entzun da, aurten gutxienez 4 egunetan, Bitikoa jungo dira 2 egun horietan, eta txorien ikusten dutenak. Berriak beste 2 egunetan. Hori da. Hori da, eta hori urtarriletikan, apirila bitartean. Bai, apirila bitartean. Hori da, han izan,
Eta txorinetik zoaztela esan baita, gustatzen esan, zaie hori da. Berak ere hori puntua badu, ezta? Bai, noski. Bueno, bagoaz gaur. Bai, gaurkoa egin dugu. Gaurkoa egin dugu, bihar azken eguna izango da elkarrekin, eta baditugu oraindik ere kontua kontatzeko. Oso. Eta bi plater nola ez. Bagoaz, aio, Gero arte, agur.